Euskal presoak! Etxera! Euskal presoak! Etxera! Bada garaia, Espainiako gobernuak gaur egungo salbuespenezko espetxe politika honekin amaitu eta berri bat martxan jarri dezan. Bada garaia, gatazka politiko honen baitan, gatibu dituzten 253 Euskal preso politikoak askatzeko. Guztiak etxeratu arte, Euskal preso, ieslari eta deportatu politiko guztiak ez dugu etxiko. Astebururo, milaka kilometro egitera behartu arren, gure etxeetan ohe hutsak izan arren, amorrua eragiten jarraituko digun arren, ez dugu injustizia hau onartzen. Auzi honek, arazo honek, herri gisako konponbidea behar du. Horregatik, deia egiten diogu Euskal jendarteari, kalera irten eta Euskal preso, ieslari eta deportatu politiko guztien aldeko aldarrikapenean urrats berriak emateko. Badelako garaia, maite ditugulako, eta bereziki gurekin batera kalean behar ditugulako herri honetan behingoz bakea eta askatasuna lortu ahal izateko. Denak etxera, denak kalera, urtarriak 11an, Baionan eta Bilbon ikusiko dugu elkar.